Izara Praiz naiz, Taupa Euskaltzalen mugimenduko kidea, mila esker eta ongi etorri gaurko Taupa da jardunaldira. Dakizuenez, lehen Euskaltzalen topagunea ginenean, urtero antolatzen genuen topaldia izeneko foroa. Jardunaldi horiek Euskarak dituen erronka ugarien inguruan hausnartzea zuten helburu. Baina gu aldatu egin gara. Topagunea, Taupa Euskaltzalen topagunea mugimendua da orain. Tamalez, Euskararen egoera ez da askorik aldatu azken urteotan. Horrexetarako jaio da Taupa, hain zuzen, Euskararen erabilera aktibatzeko, eta helburu hori du gaurko jardunaldi honek ere. Euskararen aldeko saretze eta aktibazioa nola sustatu aztertzea. Orain hasi eta 12ak bitarte, hainbat ponentzia entzungo ditugu, ondoren atsedenaldi txiki bat egingo dugu entzundakoak digeritzeko eta berrindartzeko, eta ordubiak eta laurden inguruan emango diogu amaiera topaketa honi. Jardunaldiarekin hasi baino lehen, dena den, ongi etorria eta hitza emango diegu Irati Ziar, Taupako lehendakaria, Isak Amezaga, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendaria, eta Josune Irabien Jaurlaritzako Euskara sustatzeko zuzendariari. Bueno, egunon eta mila esker Taupada Euskaltzaleon jardunaldietara bertaratu eta etorri zareten guztioi. Ongi etorri, gaurko topaketa posible izateko gurekin babesle eta bidelagun ditugun erakundei, eta hoien bi ordezkari hemen baditugu gurekin, eta hemen irekieran egongo da Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendaria, Isak Amezaga, eta Eusko Jaurlaritzako Euskara sustatzeko zuzendari Josune Irabien, bai? Eskerrik asko baita, gure laguntzailei, gaur hemen gaude, Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzian Fakultateari, eta Soziolinguistika Fakultateari. Eta batez ere, eskerrik asko eta ongi etorri, baita ere, Bilbora hurbildu zareten guzti-guztioi, eta aretoa beteta ikustea, benetan, pozgarria da guretzat, ezta? Aipatu da, ezta? 2001an hasi ginen jardunaldi hauek antolatzen, topaldia bezala ezagutu ditugunak orain arte, eta betik izan da gure mugimenduarentzat eta oroar euskalgintzarentzat inspirazio iturri eta hausnarketa espazio bat. Hori izan da bere bokazioa, jardunaldi hauen helburu. Aurreko urteetan, aurreko hitzartzetan ere joan gara abisatzen, kongresu batetik gentozela, aldaketa garai batzutarako gentozela, eta aurreko edizioa berezia zela esan genuen, aurtengoari buruz zer esango dugu, ezta? Pentsa, dagoeneko ez gara topagunea, gaurkoa ez da topaldia, eta Taupa Euskaltzaleen mugimenduak antolatutako lehenengo taupada izango da gaurkoa. Hilabete terdi, justo pasatxo da kafe antzokian Taupa Euskaltzalen mugimendua aurkeztu genuenetik. Esandakoa, kongresu batetik gentozen, bertan adostutako lan hildoei eta bide horreari erantzuteko mugimendu berritu bat aurkeztu genuen justo abenduan 14an. Euskarak behar duen mugimendua sortu eta auspotzeko mugimendua. Orain arte, ere horretan ibili izan gara, baina hemendik aurrera indar gehiagoz eta modu berriak proposatuz egingo dugu. Herritarrak aktibatzeko lekukoa hartu duen mugimendua izango garelako. Ezinbestean, gaurko jardunaldia ere norabide horretan diseinatu dugu, ezta? Milaka herritar modu ezberdinetan euskararen alde aktibatzea baita gure erronka. Zertarako gai izango ginateke milaka bagina. Zer lortzeko aukera izango genuke, ezta? Gaurko hizlariek milaka aktibatze hori ikuspegi ezberdinetatik begiratuko diete, eta badakigu formula magikorik ez dagoela, baina zenbait gako eta ideia berri ere emango dizkigute seguru. Adi entzungo ditugu, bai beraienak, baina baita zuen ekarpenak ere, bai? Denon ahotsa entzutea ezinbestekoa baldin bada milaka izateko. Euskara mugimendua behar duela sinesten dugu. Euskaratik jendartea mugiaraztera gatoz. Herritarrak euskararen alde aktibatzea, euskararen aldeko eragile bihurtzea ezinbestekoa izango baita aurrera egiteko.
Bueno, bide batez, gonbidapena, badakizue, taupamugimendua.eus webunean sartu eta gure mugimenduko kide izan zaitezen. Mila esker etortzeagatik, seguru gaude goiza emankorra izango dela, gozatu eta gogoratu, euskarak mugimendua behar du, eta gu mugitzera goaz. Eta zuek, zer gurekin mugituko zarete, bakatu. Hora, mugimenduarekin jarraitut, oin hitza emango diot Isaki, eta gero amaieran izango dugu Josune gurekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Irati, Josune, taupakideok, lankideok, lagunok, aroa larrona ez da, baina egunon guztioi. Milaka aktibatuko agina zertarako gai izango ginatek. Seguru makina bat helburu lortzeko. Hori seguru gauz. Eta gero eta mundu globalizatu, desaktibatu eta individualista honetan derrigorrezkoa da edozein gizarterentzat bere nortasuna, kultura eta hizkuntza jagotea, balioan jartzea eta transmititzea. Izan be, edozer zein edonor aktibatzeko da lehenengo egin beharrekoa bihotza ukitzea eta honen taupadak entzutea eta erantzutea. Beraz, pozgarria da guretzat gaur hemen zuekaz egotea eta euskaltzaleen aktibazioaren inguruko buruzko gogoeten eta proposamenen inguruan sakondu ahal izatea. Inguruan daukaguzan aukerak kontuan hartuta eta mehatxuetan denbora lar galdu barik, euskaldunok gure bidea eta ez beste inorena zehaztu behar dugu. Beti be, pedagogia atseginean herritarrak euskarara erakartzeko, aktibatzeko eta bizitzako esparru guztietan eragiteko. Bizkaiko Foru Aldunditik benetan sinisten dugu herritarren eta era guztietako eragileen eta erakunde publikoen eta pribatuen arteko elkarlanean, eta hori transmititu gura geuzkizue. Bizkaian ere bagara. Horren adibide da eta arro esan genke, laster taupagaz elkarlanean aurkeztuko dugun eta 3 urtetan zehar Bizkaiko lurralde osoa zipristinduko dauan programa. Aktibazioa eta saretzea sustatzea, aniztasunaren kudeaketan eta familia eta gazteengan eragitea izango dira egitasmo honen ardatz nagusiak. Alegin guztiek gure nortasuna, euskera eta identidadea ospotzen dabe. Taupada honek aukera emango deuzku gure iragana hausnartzeko, gure oraina aztertzeko eta gure etorkizuna komunidade euskaldu moduan proiektatzeko. Eskerrik asko, hitzordu baliotsu hau antolatzeagaitik eta jarraitu daigun elkarlanean etorkizun sendoa eta bizia aktibatzeko eta saretzeko. Eskerrik asko. Zune. Bai, mila esker, Irati, Isak, Jasone. Bueno, mila esker, egunon guztioi. Mila esker, gonbita luzatzeagatik, oso modonean jasotzen dugu, ikusten elkarlanean aritzeko ariketatxo hau baliogarria dela, guretzat ere, erakundeak garen neurrien, eta, bueno, zentzu horretan eskartzekoa da, gonbita. Nik esango nuke pixka bat, gobernuaren aldetik, kasunetan Eusko Jaurlaritzaren aldetik, hausnarketa ere osatzen ari garela, nola bete do, aktibazioa beste modu batean bada ere, ari garela nola baite do, pentsatzen dugulako une honetan beharrezkoa dela, elementu asko dira ziurenik aztertu beharrak direnak, eta zantzu horretan pentsatzen dugu eta beti pentsatu dugun moduan euskalgintzako eragien arteko lotura eta elkarlaneko bidea ezinbestekoa dela, Horregatik gaur hemen gaude, eta nik uste dut gustora gainera entzungo dugu esan beharrekoa, Baina aurrera pausu handiak izan dire, baina pentsatzen dugu oraindik ere lehen esan dudan moduan jarraitu behar dugula, Euskarak behar duen leku hartzeko, erabilera normalizatzeko eta batez ere zabaltzeko, Une global honetan aldaketa sozial, demografiko, kultural eta teknologiko handikoa ematen ari da, eta aldaketa sozial guztiek eraginda Euskarak esparru propioa dauka. Ziur asko beste hizkuntza batzuek ez dutena, eta hori aukera bat da.
Eta hori nik uste aprobetxatu behar dela, beste neurri batean ere euskarak guzti hau behar gaituelako, ez? Hastapenean dagoena, ala moduz aritzen dena, polito aritzen dena, guztiek behar dute espazioa eta euskalgintza munduan ere hori oso nabaria da, eta loko ariketa bat egiten denean, euskaltzalen zarea osatzen denean, tamaino, neurri guztiak nik uste dut barruan daudela. Eta esaten nuen, nola baita edo gizarte eta eragile moduan euskara zaindu behar dugula, prestigiatu behar dugula, hurbildu egin behar dugula. Euskalgintzako eragileak beharrezkoa dira, publikoak eta pribatuak, ez? Bakoitzak badu bere espazio propioa eta nik uste dut batera ere sarritan, elkarlanean aritzeko gauza konkretuak eta hemen aipatu da bat, ez? Adibide bat, baina milaka izan daitezke horiek, ez? Hemen euskaltzalen aktibazioa zitzengo da, eta horren garrantziaz, batzeren emozioen gainean mintzatuko da. Nik esango nuke, kolektiboa denak, balio erantzia duela, gauzak mugitzeko eta bultzatzeko, ez? Zalantzarik gabe. Konbentzituta nago, ikuspuntu emozional eta positibo batetik egiten denean benetako erabilera nola baita edo bultzatu aldela ezinbestean. Beraz, nik uste dut euskerak berak eskertzen duela, ez? Horrelako ariketa batean nituzke ahaztu behar mintzat hainbat helburu, ez? Eta aipatu dut sailburu kasu honetan, sailburuak berak, ez? Eta politika arloko sailak helburu batzuk definitu ditu, eta nik uste dut oso ohikoa badira ere, ezin ditugu ahaztu, ez? Eta hori da euskararen transmisioa ziurtatu beharko dugula, euskal hiztun aktibo gehiago lortu beharko dugula, globalizazioa aipatu dut lehen eta pentsatzen dut batzuentzat mehatzua bada ere, baina aukera batzuk ere badaude, eta arlo digitalean ere zabaltzeko aukera itzela dago, egin beharrekoa, eta nik uste dut horretan ere ezin tengabeko mugimendua, eta nik izango nuke hor benetan eragile asko direla, ikerlariak, ez, gaur egun oso nabaria da, euskara era digitalean ere duen presentzia, ez, eta lan egiteko moduan ere, nik uste dut modu aktibo batean ere egin dezakegula. Ez, eta hurbilketa batzuk ere egin beharko ditugu zirenik, gazteen gana, eta, ez dakit hor baditugu gure erronkak, ez? Baina, bestetik ere, euskaratik urrun diren herritarrak gurera, ez? Edo, nola bete edo, erakarri behar ditugu apurka-apurka, ez? Eta euskarara hurbildu, ez? Modu natural batean, ez? Eta olako beste helburu bat, aipatzearren, ez? Esango nuke, adibidez, sailak duen helburu bat da bultzatzea Europan, ez? Euskarak hizkuntza ofiziala izateko, ez dakit, ziurtapen kontu, ez? Eta ari da etengabe, hori ere importantea da, ez? Hizkuntza txikia da, hiztun gitzi gara, baina nik esango nuke oso esanguratsua dela egiten dugun lana, ez? Baliabide gitzirekin, zenbat mugitzen garen, ze gaitasun daukagun, gauzak egiteko, aktibatzeko, eta hori balioa da. Amaitzeko, esango nuke euskarari unibertso berri bat osatu behar diogula, eta badakigu elkarrekin edo modu kolektiboan edo egiten denean indar gehiago duela, ez? Gaurko saioan hausnarketa egingo duzue saretzearen garrantziaz eta sare batean egoteak eskatzen duen bultzada, ez? Barne mailan ere identifikatzea, ez? Nola landuko den, ez? Hasieratik markatzea zertarako nola eta sare bat osatzea ez da gauza xumea, ez da? Eta nik uste dute gaur bestelako adiketa batzuk ikusteko aukera izango dala, eta ziurenik horietatik guztietatik ikasiko dala zertxo baitez. Beraz, bakarrik amaitzeko mila esker, berriro ere, gonbitea lozatzagatik, eman dezagun indarra euskarari, eman emozio positiboa euskarari, elkarlanean, mila esker.